Elbarriak diren ikasleen laguntzaileak bizi duten prekaritatea salatu du gaur Departamentuko Hezkuntza Saileko intersindikalak Baionan. Besteak beste, lansarien emendatzea, 3 urteren ostean kontratu mugagabeak lortzeko eskubidea eta haien lana aitortuko duen estatutu baten sortzea eskatu dute. Arratsaldeon ikus-entzuleok, baina gaur bestelako gaiak izango ditugu aipagai. Atzo hasi zen arten txertaketari zoritxarrez berriki utzi dituen Francis Lafag prestatzaile Larresoroarraren heriotza eta Ipar Euskal Herrian horrenbesteko buruko mina sortzen dituen etxe bizitza izango bai ditugu aipagai. Ez galdu. Hegazti gripearen txertaketa kanpainak bigarren eguna du gaur. Kanpaina ezoikoa, lehen aldia baita estatu frantsesan eta Europan mota honetako txertaketa bat, hasi dela. 74 milioi ateri zuzendua, sektorarentzat lasaitua izango dela adierazi du laborantza ministroak landetara eginiko bisita. Oui, il y a un soulagement parce que ça vient combiner et d'une certaine façon achever une stratégie. Urtero errepikatu den krisi bat bukatu nahi luketeala eta optimismoz mintzatu da tunelaren amaieran argia ikusten hasi direlako bere hitzetan. Txertaketan aita ez egin barko dute 200 eta 250 kabaletik gorako etxaldetan eta 2 dosi jarriko dira. Hegaztiak jaio eta 10 egunera lehena, 28ra, bigarrena. Azleak handizen txiki itxaropentsu dira, naiz eta iparraldeko etxaldeetan zalantzak ere badituzte. Ça c'est un élément qui est très important pour lequel nous fondons beaucoup d'espoir. Birusa hedatzeko oztopo handia ditaike sertua. Sertua guretako gure etxalde moldeetan tresna hon bat litaike. Gauza bakarra beti ere da serto hori gobernuak plantan ezagituela dispositibo handi hori sail industrialaren dako. Hain justu etxalde txikietara moldatzeko nekeziak izango dituztela aurre ikusten dute. Sertoa gure ganatzeko tenorian, adibidez, sertoa pentsatua den bezala agroindustrial sailaren dako, 1000 doza bakots behar ginuke erosi serto plaka oso bat. Guk adibidez gure etxaldea 150 baizik ez ditugu sartzen haste guziz. Beaz, gainateko 750 joanen dira zikin untzirat. Joden galdegin dugu ere ea posible zenez etxaldean artean plaka bakots erosteko eta denetan partekatzeko. Mena mementoan ez da posible. Beaz, badira olako neurri batzuk. Beste gai bat da kasurako marexalen bisiten emendatzea txertoa jartzeko. Horrek gripea berriz etxaldetara ekartzeko arriskua ere ekar baitezake. Baina azleek ere aukera izango dute kasu honetan formatu eta zuzenean haiek txertatzeko. Ez da horren argi berriz aspektu ekonomikoa. Lehen urte honetan estatuak kanpainaren 95% ordainduko du. Gainontzeko 15 azleek. Baina oreka ekonomiko bat topatu beharraz mintzo da ministroa. Après, il faut que ça trouve son équilibre économique. Ondoko urtetan sertuari derretsoa balin badugu harri lotuko gira. Mena hatik ondorioak izanen ditu gure ekonomian, zenta sertuaren prezioa 5 edo 8 izanen delaik. Sertu horren prezioa da egun ahate bakots irabazten aldugunaren heinekoa. Sertua prezio horitan egoiten balin bada, gure irabaziak lainan txipituko dira. Etxaldeak gerizapean izanen dira, mena etxaldeak ez dugu segitzen alko, ez balin badugu ekonomikoki sosik aski sartzen behaz. Hori ere beste arrangura bat izaiten alda. Agian ondoko urteetan demokratizatuko den eta prezioak behar diren heinekoak izanen diren. Momentuz, lehen urte honetan 100 milioi euroko kostua izango du hegazti gripearen kontrako kanpainak. Francis Lafag txirrindularien trebatzaile zenari azken agurra egin diote astelen arratsaldean Larresoron. Txirrindularitzan ikur garrantzitsua izan zen lapurtarra hau, joan den ortzegunean bihotzekoak diota hil zen 68 urtetan. Siempre nos ayudó el Toro Porvenir, todas las carreras en Francia, muchas horas con él. Beti lagundu gaitu lasterkaldietan, oren anitz pasadutarekin. Frantzian barna ibiltzeko nere itzultzailea izan da denbora luzean eta beti laguntzeko prestenez ez dut irudi bakarra, oroitzapen onak baizik. Todo el día juntos, ¿no? Entonces no hay una imagen, sino momentos de mi carrera deportiva muy importantes junto a Francis. Pues estamos todos muy tristes porque yo tengo mucha relación con él desde siempre y... Begibistakoa da Francis Lafargen eriotzak Samin biziki haundia eraginduela jendakina baizen laguntzeko beti prest. Lehenago banesto taldean eta gaur egun bai Ken Parma taldean eta kontaktu asko geneukan, ez? Eta gainera egon berri ginen bai, ez? Lehengo astean gurean izan zen etxe ondon eta
eta horitzapen gozoak, ez? Tamalgarria, gogora honetan ikusi beharra, baina lagun hon badoa. Gaur egun, ni txirrindularitza munduan ere banabil, batez ere txirrindularitza jantziekin, eta bera Ken Parma taldean ari zen, batez ere Frantzia aldean kontaktuak eta lortzen lasterketetarako, eta neukan hartu emana, ez? Askotan ikusten ginen, eta horregatik genuela hartu emana. Kirolarien laguna, berri emaileekin ere biziki hurbila izan zen beti Francis Lafargue zena, joan den ekainean txirrindularitzari buruzko liburu hau aurkeztu zuen Simon Larrekin batean, ez adiorik Francis eta biba bizikleta. Euskal Hirigune Elkargoak tasa bat jarri die Lapurdi, Nafarroa Berea eta Zuberoako etxe bizitza hutsei. Orain arte herri batzuek soilik zuten tasa hori, nahieran ezarritakoa. Baina orain, beste 109 herritan ere minimo bat izango dute, ia 109koa. Helburua da, bizitza horiek merkaturatzea, salmenta edo alokairu bidez. Eta justuki, etxe bizitza krisiak sortzen dituen albisteen artean, gehien aipatzen dena alokairuei buruzkoa da. Alokairu pribatuen tokiko behatokiak 2022 urteko bilana aurkeztu du, eta arrangura nagusi da. Au Pays Basque, le logement, c'est une maison qui brûle. Etxea sutan dela dio etxe garai lehendakariak. Azken urteetan gero eta etxe bizitza berri gutxiago jartzen dira alokairuan. Eta alokatzaile zaldatzean prezioa azkarki emendatzen da, 8% gehiago, batez beste. Horregatik, ezinbestekotzat dute etxe bizitza ministroak abuztuan iragarri zuen alokairuen mugatzea. Oartzen gira eta bereziki kostaldean alokairu prezio horiek biziki gora direla eta biziki goiti joiten direla. Beaz hori behar dugu absolutuki orain menperatu eta kontrolatu, baina hori ez dugu guk hemengo araudiekin egiten al, hori behartuak gira estatu frantsesaren lege bat izaitea. Eta hori ongi martxan da. Berri biziki hona da, zeren horrek egan nahi du, iparaldeko tentsio gunean diren 24 herrietan, etxe bizitzen alokairuak mugatuko direla, ez bakarrik etxe bizitza zaharretan, orai arte egiten den bezala, baina ere eraikitzen diren etxe bizitza berri guzietan, eta horiek dituzte prezio gorenak gaur egon merkatuan. Estatuak finkatuko ditu prezio gehiengoak, metro karratuka somat alokatzen alden gehiengo bat, eta jabeek prezio tope hori gehienez eskatzen alko dute, eta horrek ekarriko du prezioan apaltze bat. Halaber, beste gai batean ere jarri nahi dute fokua eragile zein hautetsiek, epe luze eta motzeko alokairuen fiskalitatean. Eskatzen duguna berriz ere da epe laburrean eta bereziki turistei alokatzen diren epe laburreko etxe bizitzetan abantail fiskalak kentzea eta fiskalitatea zuzentzea, eta horrentzat ondoko parada edo hitzordua izanen da urritik goiti legebiltzarrean aztertuko den eduden urteko finantza lege proiektua. Jakin behar da gaur alokairu iraunkorrak ez direla batere babestuak fiskalitate mailan, eta algebes alokairu mugatu horiek, turistiko horiek dira fiskalitate mailan abantailatuak. Orduan guk hemen hautetsiek eta gure parlamentariak ere galdatzen dute hori behar dela absolutuki aldatu, irauli. Pentsatzen dugu eta espero dugu bederen helduden urteko finantza lege nazionala hortan hori sartuko litakela, zenta hori ere beharrezko neurria dugu beste hainbaten artean. Fiskalitate aldaketak, konpentsazio neurria eta alokairuen mugatzea. Espero dute 3 elementu horiekin etxe bizitzaren egungo egoera hobetzea. Untza taldeak Ipar Euskal Herriari agur edo hurren arte esan dio. 2014an Bilbon sortu zen taldeak Bilbon bertan emango du bere azken kontzertua 2024ko otsailean. Unibertsitateko ikasle zirela elkartutako 6 gipuzkoarrek osatu zuten taldea. Gaitzeko arrakasta izan dute, baina 10 urteko ibilaren ostean atseden hartzeko unea iritsi zaie. Agur gutunean geratzen zaien kontzertu bakoitza azkena balitz bezala gozatuz bukatu nahi dutela adierazi zuten.
Eta larun batean irudietan duzuen Mauleko kontzertu hau izan da Ipar Euskal Herria momentuz emango duten azken kontzertua. Beraien agur doinu hauekin doakizue gure gaurko agurra ere, ikusle lagunok gozatu eguraldiak eman digun arnasgune hau, eta bihar arte.